Erran beharko da, Arratsalde on. Adios. Ongi eta zu. Ze muxu nahi duzu? Bai. Uste, lehenbiziko urte horietan, aipatu ditut, bueno, ari ginen nik uste herri bakotxean bat, edo herri bakotxean hiru edo lau, edo herrika horrela, ez? Eta orduan euskara klaseak zirela, eta holako gauzak, ez? Edo antolatu zerbait kultura, euskal kulturako ez dakit zer, eta gero etorri zena zen, eta eragin handi horretan izan zuen, nik uste euskaltegia, orduan, euskaltegiak biltzera izan baitzen, edo bost hirietako euskaltegia sortzea. 80. hamarkadan, ez? Hor, 85 inguruan edo hasi ginen, hemen batzuk, pixka bat, ez zegoen gai baten inguruan, hau da, helduen euskalduntza alfabetatzeaz, falta sumatuta euskaltegi bat, montatu zen. Lehenengo urtean oroitzen naiz 150 lagun nola apuntatu ziren, eta Bai, bazegoela euskaltegia, bazegoen Tipitapa, bazegoen irratiak ere, beran, zera potu, urte batzuk lehenago izan zen ere Koxkonte irratia Lesakan, baziren beste kolektiboak, ikastola munduan ere jendea bizi-bizi zebilen. Gizarte mailan bizitza hori dena bazegoen, kultur elkarteak ere dexente mugitzen ziren. Eta Gu orduan, Berako kultur batzordea antolatzen ari ginen, Berako zinegotzikin eta kultur taldekoekin, bai gure txokoakin, eta, hor ikusten zen, zerbait ere egin behar zela. Orduan, genituen harreman handia, euskaltegiko jendiakin, haiekin antolatzen genituen ja akelarreak. Izana zen ja arroaldi kultural bat, eta nire ustez nahiko zera, pixka bat hautsak harrotu zituena, ez? Eta jendia ohartu zen euskararen egoeraz, eta pixka bat galdera batzuk egiteko eta kezka bat sortzeko, baliogarria izan zena. 83an egin zen Beran Nafarroa Oinez, 88an egin zen Lesakan, eta ja bazegoen, hori, kezka hori zabaltzeko momentua zen, eta haien beste jendeei eskatzeko, laguntza edo orduan hasi ginen biltzen. Orduan ikusten zen jendia bazuela ilusioa, gogoa, euskararen alde zerbait egiteko. Ikusten zen ez zegoela deus, ez zegoen, erretulazioa gain, udaletxeetan, udaletxeko administrazioan, sanidadian ez zegoen deus ordu arte. Kanpora ikusten zituen kartel guztiak erdara hutsean ikusten zen. Eta orduan Gertatzen zena zen orduan oraindik, erdaraz bera behin munduan guztia erdaraz mintzatzen zen, hola gaztetan eta haurretan. 81ean egin nuen nik estudio soziologiko bat hemen, ez? Eta hango datuak ikaragarriak, Bost herri guztietako 12, 13 eta 14 urteko, mutiko neskak, ez? Eta orduan datuak izugarriak ziren. Errate baterako, Beran, hitz egin elkarrekin mutikoak bakarrik ehuneko 4k egiten zuen elkarrekin solas euskaraz, adin hortan. Eta neskak ehuneko 2. Lesakan, mutikoak ehuneko, ez dakit, 17 uste dut zirela bakarrik, Eta Igantzin ere bai. Eta neskak baino gutxiago ziren, Lesakan. Igantzin inork ez, neskan artean. Etxalarren, bai mutikok eta bai neskak 100% erdaraz ari ziren. Elkarrekin, ez dakit gehienek, baina. Eta orain zu konpara ezazu hori gaurko. Eta Arantzan ere ordukoz, mutikoak uste dut zirela 100% euskaraz. Baina neskak ja euren artean 40% erdaraz ari ziren. Euskararen prestigio aldetik eta euskararen, erabilera aldetik eta nahiko prestigio eskasa eta norbait zerbait izan nahi bazuen erdaraz egin behar zuen, ez da? Hori, giro orokorra zen, nik uste dut hemendik kanpo ere, baina hemen ere nik uste. Beraz, bazegoen, ja salsa bat, sortua, kezka ikusten zen, herria mugitzen ari zela. Pixka bat behar hori ikusita, ez? Ikusten zen, baziren, indar anitz, euskararen alde jotzen zutena, baina, pixko bat, gorpuzten hasi zen ikusi zelakoz behar hori dena, Gogo hori dena koordinatzeko behar bat ikusi zelako, ez? Eta nik uste hori izan duzela mankomunitatea sortzearen arrazoia edo bilerak egiten hasitzearen arrazoia. Hala zela, ez? Orduan guk ikusten genuen, behar zela profesionaltasun gehiago, gai horietan eta behar zela prestigio gehiago eman, euskarari eta euskara ikasteari, ez? Egitura, horren atzetik begiratzen zena zen, gero dinamismo guzti horri iraunkortasuna ematea, ezta? Hortan zegoen, nik uste dut erronkarik handiena, ezta? Iraunkortasuna ematea. Beharbada zituenak ziren, ezta? Egia da, aipatu duzu hor, Baskuentziaren legea, egia da garaietan, orduan abiatua zela, abiatu berritan, eta horrek ekartzen zituen, euskara beraren egoera, neurri batean instituzionalizatzearen beharra, eta horrek bide diferenteak eta plano diferenteak zituen, batetik, lege orokorrak, nahi baduzu, Baskuentziarena bezala, eta gero hurbilagora etorrita, zati handi batean, igual beharra, udal instituzioen edo udal erakundeen, parte hartzearena, nahi baduzu, itzala emateko edo sustengoa emateko gizarte mailan jada bazegoen, zerana, ez? Bazegoen mugimendu guzti horrena, ezta? Eta zati handi batean, batetik, legearen aterkia behartzelako, eta baita ere, zati handi batean, ekonomiaren premiak behartuta ere, ezta? Nik uste dut bi alderdi Barrena baziren, ez, mankomunitateak eta pentsatzen dut horregatik izan zela, ez? Baina hori orduan hemen bi hiru urtez batez ere egin ziren hainbat, bilera, erran bezala, eta bilera ederrak ziren, eta ba, giro ona, ni horretaz, bai, sentsazio hori edo impresio hori badut, ze gustura, egiten genituen bilerak, ez? Eta bilera horiek, hasiera baten uste dut Etxalarko herriko etxean egin genuela lehenbiziko bilera, eta oroitzen naiz bilera ikaragarri ederra izan zela, hango areto nagusia bete-betia zegoen, buelta osoan, eta, sektore guztietako jendia. Hau da, irakaskuntza, administrazioa, zerbitzua, herritar, bere aldetik bakotxak eman nahi zuen, zerbait eman nahi zuen ere, han agertzen zen, oroitzen naiz monjaz jantzi eta guzti ikusi nituela, eta bueno. Hasi ginen hitz egiten milaka jende askorekin, eta, debate handiak egon ziren. Lehendabiziko egin genituen kanpaina batzuk, sortu genituen hiru talde, bata irakaskuntza hori zen gehien aurreratuta zegoen eta haiek beren bidea egin zuten, beste arlo bat instituzionala deus egin gabe zegoena, baina nahiko erraza edo garbi zegoena zer egin nahi zen, hau da, euskalduntzea zenbait gauza administrazioan bai langile aldetik eta bai edukien aldetik eta paperen aldetik eta bar, eta beste bat, zerbitzuena, nahiko hutsik zegoena, eta, erreferentzik edo pertsona konkretuak ere ez zeudena, lan munduan edo zerbitzuen munduan, eta hor baita ere sartzen zen, euskaltegia ere helduen munduan ari zenez, helduen irakaskuntza bera, ez. Bilera horretatikan, erabaki zen, zinegotzi, bertze, bortzietako zinegotzieri dei bat egitea, eure biltzeko eta zerbait ere pentsatzeko, zerbait ere mankomunatua egiteko, pixka bat euskara garatzeko. Egin zen Etxalartik deialdi bat Bortzirietako elekto guziei, eta haien artean, sortu zen, debate bat pixko bat, nola behar zuen kokatu, instituzio, sortu behar ziren instituzio o figura mankomun ezberdinak, ez? Haien artean momentu horretan garrantzirik handizkuna zaukan euskara mankomunitateak, nolaz eta, zenbait kolektibon artik bazegoen demanda bat, eta bar. Herriko etxetatik edo joan ziren pertsonak, bilera horitara, orainikan ez zuten funtzio, ez dakit nola erran, funtzio administratibo bat ez nola bat ere, ziren pertsonak, sentsibilitateez edo joaten zirenak edo nahi zutelako, ez, azken finin. Ez diru bat administratu behar zuten pertsonak bezala, orduan konexioa, haunitzez arraxeago den, azken finin, pertsona horiek pixko bat, bertze multzo horretikan aterik zirelako, ez? Pixko bat kalintzagon, multzo horretikan ateri zirelako zinegotzi horiek, ez? Horrela, hasi ginen, diagnosia bakotxak egin zuen,. Bide batzuk edo irtenbide batzuk edo eman beharreko pausu edo egin beharreko lanak eta ikusi ziren, bateratu zen eta handik atera zen, hori erakundetze hori beharrezkoa zela, Uste zen egin behar zela bost herri mailan denak batera zerbait. Gauza polita egiteko, edo ederragoa, osea, gauzak hobeki egiteko, eta pixkot, elkarrekin lotuta joateko bost hiriak euskara asuntoetan, ez. Baina ja hasi ginenean hitz egiten, bueno, zer egin behar da, nork egin behar du, nork ordaindu behar du. Hor galdera handiak eta hor ja guk hasieratik bilatzen genuen, behar hori agerian utzi zuen. Hau da, goazen zerbait juridikoa eta ongi antolatua egitera. Hori, baziren kezkak ere, zergatik, claro, egite behar duen era batian eta mankomunidade bat egitea, pues, ez dakit, igual batzuk bazuten kezka herriak autonomia galduko zuela. Pentsatzen zen aurretik, nahiz Bera eta nahiz Lesakan, ja pentsatzen zen bazagoela ere instituzionalki, zerbitzuan aldetik, hiritarren gain nahiko zerbitzu, ez? Orduan, handik aurrera pentsatu zen euskera mankomunitatea prioritarioa zena momentu haretan, izaiten ahal zela Arantzako udaletxean, eta gero Etxelarran kokatzea bertze zenbait mankomunitate gero etorriko ziren, guztiz gaina zaborrana, ez? Aurretik ja sortua zegoen gizarte sozialekoa. Gizarte sozialekoa ere ez zen momentu horretan, mankomunitatean figurakoa. Erabaki zuten, zerbait antolatu behar zela eta antolatu zen Bortziritako Euskara Batzordea. Sortu zenean nolabait Bortziritako Euskara Batzorde hori igual mozio baten bidez edo proposamen baten bidez eraman zen udaletxetara. Eta hor udalek erabaki zuten parte hartzea Euskara batzorde horretan. Udaletxean, eta horregatik, sortu zen, partida bat aurrekontuan Euskara zerbitzuarena, Arantzako aurrekontuan, eta hortik bideratzen zen dena. Eta hortarako, ireki zen ere kontu korrente bat aparte, eramateko horko gastuak eta diru sarrerak, eta, hor, osea, egiten zen edozein gauza, agertzen zen Arantzako udalaren zerbitzua edo dokumentazioa bezala, berak egiten zuelako. Azkenean, buelta berriz egin eta estatutuak eta begiratu, organigrama hori egin, hori denak egin eta hasi zen, azkenean, mankomunidade bat egin beharko genuela, ez? Uste dut, orduko baten bat edo ibilia zela hor, Gipuzkoa aldien, ez dakit, Tolosan edo pixka bat begiratzen hango eredu edo nola mugitzen ari ziren hango gauzak, eta gogoan duk, adibidez, Tolosako eta esperientziak, Euskara batzordeak ja Gipuzkoako hainbat herritan eta gauzatzen hasiak ziren, eta no, ez nola etorri zen ere, Axune Aierbekin, eta garai hartan euskara teknikari zena Tolosan, eta uste dut gehien bat Tolosako adibidea erabili genuela tola, baina, diferentzia bat zegoen, ezberdintasun handi bat zegoen, eta zen Tolosan erakunde bakarra zuen, udal bakarra, eta hemen guk egin nahi genuen honetan, bost herri ziren, Nafarroan gainera beste instituzio eta beste egoera bat zegoen, eta beraz asmatu behar genuen zerbait, ez zegoen ezer, eta ezertik egin behar genuen, eta horrek esan nahi zuen, egin behar genuela, urratu bide berri bat, ez. Ja, horren gain hitz egin, aritu ginen, ari bilera mordoxka bat, eta gero hor, pixka bat organigrama nola egingo zen, ez? Horregatikan egin ziren herrietako euskara batzordeak, gero herrietako euskara batzordeak, bai uste ere nabarmenak herriko gauzak egiteko, gero hori dela biltzen ziren, ez dakit, batzorde orokor batan, ez? Bost herriko batzorde horretan, eta gero azkenean zegoen batzordea, ez, hori, hautetsie batzordea, osea, horrek azkenean dirua onarpen egin behar zuen. Interesgarria dela nahi genuen, batzorde erabakitzailean izatea udaletako jendea eta euskalgintzako jendea. Ez bakarrik udaleko. Bakarrik hori legez ezin zen. Eta orduan, ez zuten onartu, legez ezin zela. Eta orduan pentsatu zen, solastuz, ez dakit, hainbat aldiz biltzen ginen, eta, eta zergatik ez dugu egiten, aholkularitza bat. Aholkularitza horretan, baina pentsatuz, ahalik eta eragin handiena izan zezan, zera, bileretan, erabakitzaileen bileretan, erabakitzailean ziren zazpi lagun, Lesaka berak Beñat eta besteak bana, Aholkulari zanen berdin, 7 lagun, bina, bina eta bana, ez? Eta orduan botorik ez zuen, aholkularitzak, baina bai hitza. Eta hitzak noski eragin handia du, ikusi dugu, ez? Ze eragin izan. Bai badutela gauza bat bitxia, normalean estatutuetan agertzen ez dena, eta da batzorde aholkularitza. Hori ni desde luego ez dut ikusi inon ere. Badakit hori agertzen dela estatutuetan, eta nik momentu horretan pentsatu nuen igual izango genituzkela problemak, ze tramitazioan, Nafar gobernuak eman behar du txosten bat. Eta nik pentsatu nuen. Baina nik oztopo handienak izan ziren erabakitzerakoan herri bakoitzaren parte hartzea, herri bakoitzak ze erreportatu behar zuen ekonomikoki. Baita ere, oroitzen naiz debate handia, ia, ahalmen osoa behar zuen mankomunitateak bere aurrekontuak onartzeko berak bakarrik edo ez, berak onartutakoa lege behar zuen, zera udaletan edo ez. Guzti hori, debate zen, ez, egon zen baita ere jendea, eta, edo zinegotzi batzuk planteatzen zutena, mankomunitate bat gauza guztietarako. Eta momentu haretan, ez zen inondik ere ikusten bertze inolako zerbitzuekin bateraturik. Zeta ze euskerak bazaukan nahiko garrantzi izaiteko instituzioa behera bakarrandako Bortziri mailan. Eta hori, hurrengo urtetan ere, nere udaletxean nintzen hondarreko urtetan ere, 2005 aldean, eta abar, berriro izan duzien eztabaida horiek, eta berriro gelditu zen, behar zuela izan berezia mankomunitate bat, bere responsabilitateekin eta bere arduradun politikoekin. Eta, hortaz ja hitz egiten ari zen, erakundetze alde batetik nola prestatu behar zen, eta gero erakunde horrek jakina ze nolako lanak egin behar zituen. Diagnostik abiatuta ze pausu eman behar ziren. Eta Ley de Baskuentze hori aurrera eramateko edo Ley de Baskuentze horri erantzun emateko Nafarroako Gobernuak Euskara Zerbitzua sortu zuen. Orduan, Horrela hasi ginen, 88an, eskatu zen, Xadecoren estudioa egitea, hortarako Nafarroako Gobernuko diru laguntza izan du genuen, eta baita eskatu genuen, euskara teknikari bat. Nik ikusi dut, bazela 88an adibidez, hartu zen erabaki bat, ja inprimakiak eta zigiluak, hasteko euskaratzen, eta baita ere eskatu zitzaion Nafar gobernuari kontratatzea bi teknikari, euskara teknikari, eta baita ere egitea, ikerketa soziolinguistiko bat. Suposatzen da, claro, momentu horretan edozein gauza egiteko, planteatu zena zen lehendabiziko jakin ze egoeran zegoen Bortziritan euskararen aldetik, ez? Eta gero ja hortik, pausoak emateko edo proposamenak, izateko. Eta gero, egin zen inkesta izugarria, Xadecokua izugarria ezagutzen. Izugarria bat, ez dakit. Igual batik erabiltzen da, orduan. Orduan agertzen zien, merkataritzan zenbat euskara egiten zen, zenbat egiten zen, administrazioan, igual pixko bat egitea alda konpaginatu eta ikusi zenbat abantzatu den, igual, arlo batzutan, igual. Eta baita ere paratzen ziren proposamen batzuk, orduan egiteko, eta ez dakit zertan bete diren, edo. Orduan ja, mankomunitateen estatutuak aprobatu zirenean, ja osatu behar zen mankomunitatea, Arantzako udalak egin zuen, euskara zerbitzuaren kontu hori eta, aurrekontu hori, likidatu, eta, aprobatu ziren kontuak, eta erabaki zuen, euskara zerbitzua pasatzea mankomunitateari. Eta egun berean, osatu zen mankomunitatea. Maiatzaren, bueno, 1990eko maiatzaren 18. Elkarlan urteak izan zirela, eta elkarlan urte horietan, probetxuzko kontuak izan zirela. Azkenean behintzat, emaitza bai izan zela, egitura hori bilatzen ari zen egitura hori sortzea lortu genuen. Eta Esan dut, baina nik uste dut ekarpenik, handiena, lehen esan dudan bezala, dela euskara, Beste arlo eta beste gai eta beste zeran gainetik, bere estruktura eta bere lan ildoa garbia eukitzea. Horrek bakarrik garantizatu ahal duelako denok batera euskara aurrera ateratzea. Ze azkenean euskara denon patrimonioa da, ez da. Beste lorpen handi bat uste dut, nere ustez, dela bortzirietako jendeak bien eukitzea garbi, baduela erakunde bat euskararen defentsan luzera egingo duena. Eta gero uste dut baita ere lorpen handi bat izan zela eta dela, erakunde horrek babestea zonaldeko aldizkaria, garai hartan Tipitapa eta orain ere bai, eta helduen euskalduntzea, nik uste dut. Bueno, ze ekarpen egin dion? Bai. Beti erakundeek ematen dioten sendotasuna. Alde batetik. Sendotasun horrek zer esan nahi du? Ekonomikoki bakarrik finantziaz? Ez. Ematen zaio izaera juridiko bat badu. Orduan, euskararen inguruan edo mugitu nahi duenak badu erreferentzia bat, badu nora jo. Badaki deus egin nahi baldin badu, edo deus proposatu, edo zerbait egin nahi baldin badu, badagola erreferentzia. Eta lehen erran dudan bezala, erreferentzia hori izan daiteke herrian bertan, Euskara batzordearen bitartez, eta hortik, gorago, ja izaera juridiko, sendoa edo, eta babes handia. Ba, ekarpen handia, nik uste dut ekarpen handia egin duela eta bere biziko ekarpena egin diola. Iduri ez badu ere, nik uste dut, mankomunitateak, egonkortasuna eman diola, bortzietan, mugitzen garen, euskararen inguruan mugitzen garen kolektibo eta talde orori nik uste dut. Onartu beharra dago, bortzietan pribilegiatuak izan garela, momentu batean, administrazioaren aldetik sustengu hori dena egon delako urte guzti hauetan, eta sustengu horri esker, hainbat, proiektuk erraxago izan dutelako beren ibilbidea, eguneroko ibilbidea. Hasteko funtzionaritza, funtzionamentua, zerbitzu publikoanak, udaletxeak eta bar, euskaldunizatzeko, beharrezko instrumentu bat izan duela. Eta hori ez balitz, oraindik izan egin duen akatsak. Egin izan ditu akatsak euskararen normalizazioaren barnean. Mankomunitateak egin du, ez? Adibidez orain herriko etxera zoaz, eta herriko etxean, euskaraz somatuko dituzu. Lehen sartu eta erdaraz. Telefonoa erdaraz hasten zuten. Aktak ez ziren euskaraz egiten. Herriko etxean horrela jendea, euskaraz hartzea, telefono euskaraz hartzea, eta gero sarrera guztia beti euskaraz izatea, hor jendea handiz pasatzen. Horrek eragin handia du. Adibidez egin dira, etxeen izena, auzoen izena, eta holako lehen toponimia aipatu baitugu, holakoak ere egin dira. Gero, zera, kultura egunak egin dira. Gero hor, zera, gauza bat diruarena, denetaz zera oroitzeko eta, ez da erraza baino. Mankomunitatea hasia aintzinetik, edo zera, estudio hori eginen zenetik, udaletan eta ez zen aurrekontuetan ez zen dirurik euskararentzako. Bueno, 20 urte hauetan, gauza anitz pasatu dire, nik uste dut, emankorra izan dela, mankomunitateak egin duen lana, jendea inplikatu da, batzuek maila agitz, gogotsu edo, bertzeak eskasegoan, baina nik uste dut, ikusi dela, funtzionatu duela, nabaritzen dela, bai karrikan eta bai erakutetan, toki guztietan, ja euskara normala bezala ikusten dugula, nahiz eta ez normalizatua egon oraindikan, eta gero, baita ere izan du ere hor, frakaso batzuek edo, erran nahi dut, adibidez, Beran gertatu zena, ordenantzekin, baino pentsatzen dut orain hori, moldatuko dela, guaman gaudela eta pauso anitz eman direla, eta beti badago lanak. Ez da, aitzina begira, bai, eta, bueno, ez dakit, gero pasatzen da hasieran izugarri fuerte eta gogoz hartzen dugu. Igual gero joaten gara poliki poliki lasaitzen, gero gainera hautetxeekin pasatzen da 4 urte egin eta horren berriz aldatzen direla eta guk orduan pentsatu genuen ez zitzaigun utzi hautetxe hau zen eskuetan euskararen, bueno, horregatikan pentsatu zen beti egitea, batzorde batzuk, eta batzorde hori segi zatela betiko lanian, ez. Hautetxiaz osatzen zara, eta 4 urte pasatzen dut igual zara haunitz enteratzen edo ez bazara lehenago kontua, pues hasi orduko ja joaten zaizu, eta udalean badira beste gauza, eta igual euskara, eta horregatik oso importante dira hori batzordeak. Horiek egitea, eta azkenean horiek eman diote hautetxiari gibeletikan, ez, zigorrakin pixka bat. Nik uste herriko etxe batien zaudenin baduzula erantzukizun bat eta erantzukizun horren arabera baita ere erabakiak hartzeko pixko bat eskubidea edo badaukazula edo aitortu behar zaizula, ez? Eta abertzale, bueno, baita ere, bueno, aholkularitza taldin normalin izaten dire jendiak, bueno, sensibilidad handia duten jendik eta nik uste, pues, beti gehiago eskatuko dutela, ez? Orduan hori uztartzea nahiko konplikatua da beti, ez? Hor oreka bilatzea, ez dakit jaisten erran dut, ez? Hori pixko bat egin behar dena da, pixko bat, talde erabakikor horretan pixko bat, saiatu euskararekin sensibilizatu dauzin pertsonak sartzen, ez? Herriko etxe bakotxin, ez? Eta hortikan nik uste oreka hori arraxago izanen litzekela, ez? Gauzak erakundetzen direnean ere arriskoak izaten dira. Behar bada, herriko jendearen aldetik, pentsatzen da, bueno, ja erakundetua dago, euskara babestua dago, badu nahiko babes juridiko, politiko eta alde guztietatik, eta norberaren lana ez da hain beharrezkoa. Eta behar bada, desmobilizazio puntu hori ere, behar bada sumatzen da, eta orain, jakin behar duguna da, berriro ere berreskuratzen herritar guztien su hori. Baina beti ikusten duzu, zu lasaitzen zarenean gauzak okertu egiten direla. Zergatik baditugulako mila indar kanpotik, telebistatik hasita, zenbat erdarazko ditugu eta zenbat euskarazko, eta, claro, zu beti borroka egin behar duzu. Bestela, lasaitzen bazara eta normaltasuna hartzen baduzu, irentsi eta jan egiten zaituzte. Horregatik, bai, nik uste dut hor, kontzientzia hori sortu beharko dela. Geldirik egonta eta lasai joanta, normalizazio batean iduri du, ni ez da normalizazioa. Nik etorkizunera begira, erronka larria daude, nik uste dut sentidu hortan, ezta? Hau da, ez, ohartzea, euskarak premia larria dituela, dudarik ez dago, eta importantea dela premia larri guzti horiei, erantzuna emateko, gizarte osoaren inplikazioa lortzea, eta hori hitzetan erraz erraten da, gero ekintzatan, gauzatzea izaten da lana, eta formula magikorik ez dudala, hori ere argi dago. Ez dakit. Reflexio bat ere egingo nuke, ez? Bortzire pribilegiatua da. Hemen jende gehiena euskaltzalea da. Eta euskaldun kopuru handia dago. Kontutan hartzen badugu euskara Nafarroa osoan, eta Nafarroako patrimonio bezala, nire ustez, Bortzireak obligazioa du izateko eredu bat. Eta eredu izateko nire ustez, zaindu behar du, egiten duen horretan, eta mantendu hasierako nire ustez espiritu hori, hau da batasuna, politika eta, beste gaiekiko, lehen esan dudan bezala, aparte lan egitea eta batuta lan egitearen garrantzi hori nik uste dut luzera begira oso importantea dela. Eta nik, ez dakit gaur egun, 20 urte pasata nik oparirik, onena egingo niokena, bai herri bakoitzari, bai mankomunitateko partaidei eta bai, mankomunitate berari da, hasierako espiritu horrek jarrai dezan. Hau da, struktura hori bai herrigintza eta bai instituzioak, elkarlanean aritzea, eta bai baliabide, ekonomiko eta behar bestelakoak, orain arte bezala, garantizatzea euskararen onerako. Nik uste dut hori berrestea ikaragarri notizia ona litzatekeela. Nik kanpora. Orduan, orain gelditzen diren gauz guzti horiek ere lortuko dire. Igual 20 urte bete baino lehenago.